Euskal Herriko Laborantza Ganbararen aurtengo dirubilketa transmisioan laguntzeko izanen da gai minbera eta zaila askorentzat. Bertan jarriko dugu arreta gaur. Arratsaldeon Donibane Loizunetik hemen jokatuko da bihar Xilaba txapelketaren finala. Plaza berria aurten finalarentzat. Saio bikaina espero da, ongi etorri iparraldearen orenera. Euskal Herriko Laborantza Ganbarak diru laguntzak biltzeko kanpaina abiatu du, aurten transmisioaren gaian zentratuta. Izan ere, 3 etxaldeetatik bakarrak du segida ziurtatuta une honetan, eta xifreak kezkagarriak dira. Azken 25 urtetan, 2500 etxalde galdu dira hemen. Hori animaliko xifrea da, ikusten dugu adibidez ardi sailean galtzen ditugu, naiz eta dinamikoa ekarria den, ez autua da dinamikoa bezala, galtzen ditugu 30 bat etxalde urtero, hori anitz da, anitz. Hori dela eta Euskal Herriko Laborantza Ganbaratik lan handia egiten ari dira transmisioaren gaian laguntzeko lantaldea indartuz. Horrela, 3 langile daude egun dosier horiek laguntzeko, bai instalazioa egin nahi duenari eta baita erretreta hartzen duenari. Transmititzeko mementoan, ne horrez bada etxe ondo, badira auzoko batzuk behatzen dute urbilite ilu horiek zebilakatuko dira, etxalde hori noindako izanen da. Eta batzuta erretretat hurbiltzen ari diren horiek ez dute aipatu nahi hori. Eta beldur baitira beste batzuk hurbilduko zestela hortako. Eta guk emaiten diegu, proposatzen diegu, beste bigarren bizi bat emaitea bere laborantzaari, bere segida baten emaitea. Azkenean entxea ditela. Kontuan hartu behar da, etxaldea uzteko unea zaila dela eta gaia tabu izaten da askotan. Biziki komplexua da zeren, adibidez, instalatzen diren gazteak beren baitarik heldu dira guri ganat. Aldiz, transmititzeko pun litaken gazte bat, adineteko bat, ez du urratx hori bera egiten. Hori joan behar da, arrentza bezala joan behar da, guk ez dakigu daktuak. Guk ez dakigu laborarik izpiritutan diren, ea beren txaldea norbaiti utziko dutenez, ala berdin txalduko dutenez, naiz ez den biziki egiten barnek aldeuntan, baina kostaldean hori gertatzen da, ez dakigu eta behar da biziki poliki abiatu hori. Behaz guk entxeatzen gira, formakuntza batzun bidez, jenden urbila hastia, mintza hastia beraien artean, laborariek elgarrik ilan batzutan hasten dira, eleka, nik hori nezain, nik sekatzen du gazte bat, edo nik ezautzen dut olako batek, sekatzen duena etxalde bat, eta holak emeki gauzak egiten dira. Horregatik aurtengo dirubilketa transmisioaren lana indartzeko baliatua izanen da. Kampaina abiatia da behaz egun hasik, eta hilaite honen undagatio. Azaruaren 30. Jenden laguntzak ekartzen dute Eskolariko Laborantza Ganbaren budjetain egunetaik 20, behaz importantzia handia dute emaintza horiek. Etxaldeen transmisioak gizarte guztiaren afera dela nabarmendu dute, gizartearen behar bati lotua. Egun Ipar Euskal Herrian 4.700 etxalde daude, erenak 50 urtetik gorako lagunek kudeatuta. Baina datu baikorrak ere badaude eta departamentuan egiten diren instalazioen 60% Ipar Euskal Herrian egiten dira. Kanpotik datozenak lehen 7 inguru ziren eta egun 20 goiti. Argi bat hiltzen denean auzo batetan, laborantza bat desagertzen denean, azkenean herri bat da husten, emeki. Eta hori ikusten dugu eta lanbide bat galtzen da ere kulturalki galtzen da, hizkuntzare unbei galtzen da. Badakigu labora eskuara, gure hizkuntza laborari munduan baduela indar animalia, eta hori ere badu bere importantzia. Uste da, anitz gauzen dako, serbitzu publikoentzat, anitz gauzetan galtzat izaitan da, herri bat usten delarik. Mementoan ez gira ono hortan, baina alare tendentzi bat bada, behar dugu denek elgerkin lan bat eraman. Hugo Ferrariz eta Emanuel Iturbide laborariek Uhartea Irin Nafarroa beherean, zelaiak aski ezaguna zaigun landare batekin jantzi dituzte azken udaberrian. Kalamu ez psikotropikoak, CBDa landatu eta saltzeko ondoterra marka sortu dute. Maiatzean hasi zuten ibilbide berria. Ordean landare hori da kamelua.
Landare hoi biltzen du lilia heldu dela ibe ez da hobenien. Ezartzen du barnen zilintxo takoa zala, idorrazteko. Bon, askitu 10 batekon xukatzeko. Eta gero jausten du berriz lilien gintzeko. Zangotik kentzen du lili hori. Eta lili hori sartzen du zako batzui marnen. Eta gero lili hori ihortzen du uzinatetat. Oligoan kentzeko lili hortaik. Eta oligoi da deitzen lezebete. Landareak THC psikotropikoa 0,2 behera behar du eta CBD-an aberatsa izan. Emanuelen aitaren etxaldean abiarazi dute proiektua eta CBD olioak hainbat abantaila dituela azpimarratzen dute. CBD horrek, ni hau kartuiko naut eta bizpairu hilaitez, bizkarreko mina banuen azkaskare. Egunean hiruetan atzen nuen eta janaldi bakots, hartzen gira, 5 pasoien murian, mina azkarki ez ditzen du. Eta jendeare esatzen du kalmeska eta ohartzen ez loge hori egiten. Beraien helburua landarearen produkzioa, transformazioa eta salmenta bertatik bertara egitea da, Nafarroa berean bertan, baina Mementuan ez da autorizazionek Frantzian eta transformatzeko oliguan, behar da estan joan Alemania edo Italialat, bena legia hiena da, dekreaztea ono ina, nahin nuke eskualerri merian, egin eta transformazioneko leku horikoa, usina hori. Transformatzeko izan dain kamelua eta beste landare farmazeutikoik eta denak. Izan ere, ez da kalamua lantzen ari dire landare sendagarri bakarra. Etorkizunean CBD olioarekin batera, bestelako ezaugarriak dituzten produktuak ere eroslei proposatzea da helburua. Aurten lehen urtea du, esperatzen nahi gira, kusiko du ze main nuen. Hartako gira, deku jipi hontan baintien landatuik eta horiek denak. Eta lehen errekoltatu hoi behin, beste landare mota somei behar bagi horrein egin du, ikusiz. Saltzkuna nola den eta jendek zen nahi duten. Eta ze efetu inen diene, efetiare behar da ikusi. Momentuz, 4 landarerekin hasi dira proba egiten. Manta, melisa, absent eta duten. Eta horiek guaiagira hor eta biltzen eta idorrazteko. Inat dira 4 urten dako, beste urtean maituzte beste 3-4 kupa depetzen du, denbora nola egiten den. Eta hori guztia zaratago, beraiek landatu eta transformatzeaz gain, inguruko laborariei ere proiektura batu eta landare hauek lantzen hastea proposatzen die. Marka berriaren ondoterraren izenean saltzeko. Beraiek nola egiten duten irakatsi eta inguruan ekonomi zirkular eta gertuko bat sustatzea da jomuga. Badira deia bigea edo 3 nahi duzketena plantatu eta kamelu hortan eta behar landare hoike ikusiz jendia gustatzen mazai oare inen du. Eta behin badira 3 beste urteko, hoi emeki inen da. Argi dutena da, sarri aurrera egiteko usu atzera begiratu behar dela. Leheneko zaharrak erten zuten, lurrari errespetia maiten menimazen, lurrak emaiten zila beti eta be fruitia, eta be jendien jaztekoa. Eta hori da helburua, ondo terra proiektua eta bere kide guztientzat. Quartz taldeak duela urtebete atera zuen bere 2. diskoa. Yves Montgabour eta Oian Delabin bikoteak 2016an sortu zuten taldea Bastidan, Nafarroa berean, rock eta blues musikaren eskutik. Berriki Izpuran oholtzaratu dira eta bertako irudiekin amaituko dugu gaurko saioa. Ikusle lagunok, izan ongi.